Maria Maitia Larragoitia, egunon. Egunon. Egunon, bai. Egunon, Marian, bai, egunon. Bueno, hementaztu hortxe Madrilen, kongresu atari horretan. Bueno, ezakit dagoeneko lehenengo ekitaldiko lehenengo hitzak eta entzun dituzun, eta gauza nola bideratzen ari den ikusita bintzat, zure goiz honetako lehen arnasa nahi nuke. Bueno, goiz honetan berriro ere ikusten ari da, gaur hitz egingo dutenak direla aurrekontua onartzea ahalbidetuko dutenak ziurrenik maiatzean, Espainiako eta Euskal Herriko eskuina, alegia Ciudadanos, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta bakoitzak aurrekontu hauen nolabaiteko alde onaren meritua eraman nahi dutela, baina benetan alde ona ez dagoela eta kea ari zaizkigula saltzen, ez? Ari zineten oraintxe pensionistei buruz hitz egiten, hori da alderdi guztiok aipatu dugun gai horietariko bat, baina errealitatea da Toledoko paktuak adostua zeukala IPC-a igotzea, eta azkenean aurrekontuetan ikusiko dena da antzeko igoera bat, baina 2 urtetarako bakarrik, eta pentsioak duinak izatetik oso urruti utziko gaituen errealitatea. Beste behin ere aurkezten zaigu gauza handi bezala, benetan oso urrats txikia eta ez nahikoa dena. Bueno, pentsiodunek lehen erreakzio batzuk egin dituzte eta onurak horri izan litekelakoan edo, nahiz eta protesekin jarraituko duten, beraz hor irakurketak egunean zehar gehiago zehaztu beharko dira eta zifre zaratago akordioaren sakonekoa edo. Andoni Ortuzarrek oraintxe esan berri duena dena dela, lehen akordio hau honekin ez duela esan nahi Eusko Alderdi Jeltzalea lotuta dagonik, azkenean baiezkoa ematera aurrekontuei. Eta izatekotan gainera aurrekontuen onarpenak Kataluniatik daukala pasatu beharra. Bueno, baina hori ere itxurakeria hutsa da. Beraiek badakite, esan zutelako horrela ez beste zergatik, 155 formalki ez dela kenduko Generalitateko presidente izendatu arte. Eta hori espero du gertatzea maiatzean, aurrekontuak bozkatzeko egunak baino lehenago. Eta horrekin nahikoa da Eusko Alderdi Jeltzalearentzat, erabat politika antisozialak, erabat Katalunia Euskal Herria aitortzen ez dituen eta gainera korrupzioaz blaitua dagoen gobernu antidemokratiko bat babesteko. Eta itxurakeri hori mantendu behar du azken momentura arte. Gu jakin badakigu horrek formalki 155 kentzeak ez duela gobernu honek darabilen jokabide autoritarioa eta rezentralizadorea ezertan aldatuko, horren arriskua eta praktika artikulu hori jarri edo ez badagoela gaur egun Katalunian eta Euskal Herrian, gure eskubideak, gure eskuduntzak, gure legeak sistematikoki salatzen dituen gobernu bat daukagulako aurrean, eta nolabait ere hori egin nahi du. Esan zuen, 155 kendu gabe zuela negoziatuko. Bistan da negoziatzen hasi direla. Ezin du akordio bat dagoela esan, azken unera arte, bere hitza, oraindik eta gehiago jatea litzatekelako. Beraz, esan genezake, iaz bizitu izan genuen, eszenario edo antzerki berberaren aurrean gaudela, eta tamalez, antzerki honen amaiera gobernuaren presupuestoak onartzea izango dela eta Eusko Alderdi Jeltzalearen babesarekin izango dela, gauzak behintzat bidean, beste kontu batzutan ez badira askorik okertzen. Maitia Larragoitia, oraingoz eskerrik asko eta egunak emango duena jarraituko dugu, nola ez, beraz, gero arte. Zuei, ondo izan. Ondo izan.